Ondo etorria esan da gure ikurrau, ze guretzat bere beziko garrantzia du. Kontuan izan behar dugu non gauden, Euskal Herriaren ipar-mendebaldean Far Westean izan daiteken aurrunean, eta gu euskara hemen erabat galdu genuen, orduan ari gara berreskuratzen. Eta hau bada, segulako baliabidea, jendeari adierazteko non egin dezaken euskeraz, seguretzat euskeraz egitea placer bidea da, nolabait esateko. Zure iztez aratoki batera, baduzu bestelako lagun arteko tasun bat, afinitate bat, eta horrek ematen digu plazerra, orduan non topatuko duzu plazerra egiteko zera hori, zein tokitan, Eta nok esango luke gainera gauden tokian gaudela, oso herri industrializatuan, Araban eta 82 partaide ditugula dagoeneko. Beraz, dendariaren artean ere arrakasta izan du, zer esanik ez, udalaren ikuspegitik oso onuragarria da, eta bezeroek ere gozatu egingo dut, honekin, orduan, onurak besterik erbaditu, ondo etorria esan dudana.